elektrizitatea arriskutsua dela eta elektrizitatearekin lan egitea ez dela ahuntzaren gauerdiko eztula, denok dakigu. Mauka baten bi muturrak ikusi arte ez dakigu sare elektrikoari konektatuta dagoen ala ez. Naiz eta instalazio elektrikoaren segurtasunaz arduratzen direnak argiztapena egiten dutenak izan, grabazioan parte hartzen ari diren guztien lana da segurtasun neurriak zaintzea. Ikus ditzagun zein diren zaindu behar ditugun segurtasun neurriak argiztapen instalazio seguruak egiteko. Gure tresnak argindarrari konektatu aurretik, argindar horren ezaugarriak ezagutu behar ditugu. Zenbatekoa den eskaintzen digun tentsioa, gehienez zenbateko intentsitate kontsumoa onartzen duen, nolako babes sistemak dituen, eta nola banatua dagoen. Tresna elektrikoak ez dira erabili behar, ez eskuak bustita dauzkagunean, ez gainazal busti baten gainean gaudenean. Halako egoeretan, elektrokutatzeko arriskua egoten da. Kable elektrikoak beti lurraren kontra edo pareta bati itsatsita jarri behar ditugu, inoiz ez airean. Izan ere, presaka gabiltzala, oinaz kable bati tira egiten badiogu, tresna guztiak lurrera bota ditzakegu. Alden guztietan, kableak dekoratuari ongi lotuta jarriko ditugu. Lurrean jarri beharreko maukak eta kableak zinta itsaskorrez edo beste sistema batez lurrari itsatsita ipiniko ditugu, ahalik eta gutxien harro daitezen. Etengailu magnetotermikoak argindarraren jarioa mozten duenean zerbaitegatik izaten da. Hori gertatzen denean, egin behar dugun lehenengo gauza zera da. Tresnak behar bezala konektatuta dauden eta behar bezala dabiltzan ikusi. Hori guztia egin ondoren eragingo diogu etengailu magnetotermikoaren giltzari, argindarrari bidea emateko. Fokuak, aktoreek eta teknikariek erabiliko duten eremuaren gainean kokatu behar baditugu, segurtasuna areagotu egin behar da, eta den-denak ongi lotu erorrez daitezen. Instalazio elektriko guztiek lur argunea deitzen den konexio bat izaten dute. Konexio hori berehala aurki daiteke. Izan ere, arauak agintzen du lur argunea kolore horia eta berdea dituen kablea behar duela izan. Lur argunea ez da beste konexioak bezalakoa, pertsonak babesteko konexioa baizik. Modu errazean azalduko dizuet. Lurrerako hartunea tresna elektriko guztiek euren karkasan daukaten kontaktu bat da. Horrela, tresna edo instalazioa argindarrez elikatzen duten kableetako batek askatu eta tresna ukitzen badu, etengailu diferentzialak instalazio osoa deskonektatzen du. Horregatik, larakoak instalatzerakoan lur argunea da konektatu behar dugun lehena. Lapur izenez ezagutzen diren elementu elektrikoak dira arriskutsuenak istripuak sortzeko. Tresna elektriko bat baino gehiago entxufe bakar batera konektatzeko, xurgatuko dugun potentzia kontuan hartuta, entxufedun konexio blokeak erabiltzea da aukerarik onena. Gure segurtasunerako garrantzitsua da larakoak eta entxufeak bat etortzea. Izan ere, entxufe barruan kilikolo dabilen larakoak konexioa berotuko du, zirkuitu laburra eragin arte. Tresna elektriko bat konektatu naiz deskonektatu aurretik, itzalita dagoela egiaztatu behar dugu. Konexio bat deskonektatzeko ez egin tira inoiz kableetatik. Heldu beti esku batez entxufeari eta besteaz tira egin larakoari. Eta jakina,
etzazue inoiz, ez da larrialdirik larrienean ere, ariak biluzik dituen kable bat entxufe batean konektatu. Elektrokutatzeko arriskua erabatekoa da. Etzazue kable bat konektatu, ez baduzue aldez aurretik poltsatik atera eta guztiz askatu. Ez baduzue askatzen, induktantzia gogorra era daiteke eta ondorioz, maukaren eroalea berotu eta isolatzailea ondatu. Fokuaren barruko alde distiratsuari ispilu deitzen zaio, eta hautsa erakartzen trebea da. Horren ondorioz, denborarekin erreflektagarritasuna galtzen du. Horregatik, etekinik handiena ateratzeko aldian behin garbitzea komeni da. Lanpara halogenoak izugarri berotzen dira piztu eta denbora laburrera. Horregatik, kontu handiz erabili behar dira. Esaterako, fokuan jartzerakoan, eskuetako izerdiz edo beste zerbaitez busti baditugu, piztu eta handi gutxira ampulua lehertu egin daiteke. Izan ere, beiran jarri dugun zikina berotzean, beira bera leherrarazten du. Horregatik, ampuluak eskuetan ibiltzeko erabili beti zapi garbi bat, inoiz ez atzak. Konektatuta dagoen foku bat mugitzeko itzali lehenengo. Eta grabazioaren erritmoak aukera ematen badigu, mugitu baino lehen itxaron egingo dugu apur bat ampulua epeldu arte. Izan ere, ampuluak bero-bero daudenean oso ahulak izaten dira, eta edozein kolpek edo mugimendu bortitzek ampulu barruko filamentua apur dezake. Hauexek dira bada, elektrizitateari dagokionez, oinarrizko segurtasun arauak. Jarrezazue arreta berezia elektrizitatearekin zabiltzatenean. Hemen aipatu ditugun arauak zainduz gero, seguru egon, lan guztiak errazagoak irudituko zaizkizuela. Lasaiago egingo baituzuelan. Aio, adiskideak, urren arte, izan ongi.